Bueno, arratsaldeon lagunak, hementxe bildu gara herritar batasunako militanteok gogorarazteko ia 1000 urte joan direla, berehala beteko direla, euskaldunontzako oso garrantzizkoa izan zen gertakari Atapuercako bataila. Gertakari ez deusa iruditu arren euskaldunontzako, euskal herritarrontzako ikaragarrizko eragina izan zuen. Ordura arte, Nafarroko erregea zen Santxo Nagusiak ahalegina ikaragarri egin zuen euskal lurraldea bat egiteko. Eta momentu hortan horrelaxe lortu zuen. Gero, bere heriotzaren ondotik, bataila honetan, Atapuercako bataila honetan, hasi zen gure nazioaren konkistaren hastapena. Gaztel horren ondotik, gure nazioaren Nafarro osoa hasi zen pixkana galtzen bere osotasuna. Eta gaur arte onaino ekarri gaitu. Gaur Euskal Herria erabat zatituta dago, bi estatu imperialisten menpe, Espainiako eta Frantziako estatu imperialisten menpe, eta Espainiako estatuan gainera zatituta, bi komunitatetan. Pentsa, orain dela 1000 urtetik ona, zenbat eta zenbat gertakari izan diren, gure herria gero eta ahulagoa, gero eta kolonizatuagoa, gero eta zanpatuagoa, gaur egungo egoerara iritsi arte. Horregatik, ez ditugu guk erreinuak maite, ez ditugu guk monarkak eta erregeak maite, baina maite duguna da herri hau noizbait izan bazen batua berriz ere horrela nahi dugula. Batasuna erabat lortu independentzia eta sozialismoaren bidetik. Beraz, hori da gaur egun gogora ekarri nahi genuena, bai? Noizbait Nafarroa zerbait zen, eta noizbait ere Nafarroa errekuperatuko du, inoiz izan zuen independentzia hori, denok ere berriz ere euskaldun guztiak bat egin arte. Eta sozialismoaren bidetik independentzia berreskuratuko duguna. Besterik gabe. Gaur irailak 1 gure naziorako egun garrantzitsua dugu, bi eskintza nagusi direla. Atapuercatik Pankorbora, 1954tik 1996ra iraganei etorkizunara. Euskaldunok independentzia nazionala 1778an eskuratu genuen. Urratzez urratz, euskal lurralde guztiak Iruña eta Nariarako erresuman elkartu ziren orduko baskoiek. 1954an hasi zen Nafar lurraldeen konkista. Atapuercako batailan, handik hurbil dago Pankorbo. Han asesinatu zuten 1926 iraila batean Isaac Puente militante komunista libertarioa. Bere atxiloketa baino 3 egun lehenago bere aterpetik atera zen gaixo bat bizit ikusteko. Geroago falangistek atxilotu zuten eta presaundegira eraman zuten. TNT eta Faikoak saiatu ziren askatzen, baina ez zuten arraska izan eta hurrengo egunean fusilatu zuten frankistek. Medikoa zen, pertsona osasun zaintzen gain ere gure ama lurraren osasun babesten zuzen ekologista, intelektual anarkista, iraultzaile zaintzoa eta oherenetea. Beti proletarioaren iraultzaren alde, beti langilearen klasearen emantzipazioa eta askapenaren alde lana eta borrokatu murgilduta. Bizkaia jaio zen eta Araban bizi, gaur hemen odolbeltzaren izenean herritar batasunako militanteak, anarkistak eta komunista libertarioak guztien izenean hauxe esan nahi dute. Izak, zure bizitza, gure eredu, herria ez du barkatuko, zure borroka buruaino eramango dugu. Ez dugu amore eman euskal arrengile erabat libre izan arte. Euskaldunok klaserik gabe, estaturik gabe, patriarkatu gabe bizi arte. Borrokan segituko dugu, kale bakean utzi arte. Gora Nafarroa Euskal Herri Errepublika Sozialista!
Gora! Gora Euskal Iraultza Sozialista! Gora! Gora komunismo libertarioa! Gora! Gora Euskal Herri anarkista! Gora! Udaria gara, herri askatzeko, gertu daukago nola bere alde zenbateko. Eusko udaria gara, herri askatzeko, gertu daukago nola bere alde zenbateko. Irrintzi bat entzun da, totorean, bazen gudari da nokik urriñan atzera. Irrintzi bat entzun da, menditotorean, bazen gudari da nokik urriñan atzera. Zuri lurrean oneratu, zarela gile izela, indazu albiristean, kontantuak ez du ardura, txerezarua jaiki, aldaketak dagoenduran, orden herriak badaki, oro buruan, biari Nazionala, jende